sukaldari zombia naiz. Baina ez du gizara giri jaten, baina bai janaria desera ikiten dut. Etzan bat ere gaizki ongo, sukaldari zombi batzun pelikula bat. Hor etxetan sartuta. Maridaje. Ai, eta gero guri bertatikan ateratzeko buruan Danba Michelin izar batekin, eta horre etorriko ginen gurea. Bueno, lagunak, eta haupa Mikel Álvarez, ongi etorri, zer moduz? Atxaldeon. Atxaldeon. Hemen txibilin haunin elanak iten, zuetzea zombi bat, ezta? Ez, baina ikusi dut beste bat inbehar bat dut, zuk igual, bai, aktore zela apuntatuko. Eta zu apartu ez zukaldari zombi jana ordun, Zukaldari zombi baino, gehiago ikusten ditut rollo de Avengers. Ah, bai, Zukaldari zombi baino, Thor, bestea bai, horre ikusten dut gantxo pixkat. Bueno, zu sortaria zehat, trilogia bat indezu en bai. Zombina. Hori da, ingen du. Laur metraia bate bai. Hori da, bai, egizan, ematen dut zombiena bakarrik egiten deula, baina, bueno, ja... azkeneko film laburrarekin ja agur esan diegu zombiei eta bain beste gozatu jaitzen nahi gara. Mar ni sukaldariana nahi nula, mekatzi da mar. Beandu, bueno, ta gaina zure zombi hoiek ibiltzea txapel gorrekin eta ez dia ez ertzainak, ez udaltzaingo, ez holako ikan, ezta? Ez, karlistak. Karlistak dia. Ai, ama. Bueno, guantxe garatuko deu, ze pelikula mota dian, eta gio liburutxo bate bai, dana garatuko deu, zukalde zemuz moldatzen zean. Gustatzen zait. Gustatzen zait. Asko, bai. Ba, ikusiko zu. Ikastera etorri naizu. Ingo deu oliasko bat, barbakiuakin, eta gero intxala daba lagungarri bezala, eta aldi berian, ba, iri ezautu eta iri historik. Aboz? Perfecto, erki. Adi launak saio paregabe dator eta. Bueno, lagunak eta Mikel, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gean errezetakin, bale? Bueno, hemen dakago oliasko izterrak garbituko ditugu, azala eta ezurrak enduko jo, gatza eta piperra bota, sartaietik pasatuko ditugu, baina ez ditugu guzti zingo, golpetxo bat emango jo, gero ontzen jarriko deu. Ontzen jarriko deu, hemen dakago perri saltza, dakago esti pixkat, ospina, piperra utza, eta tomatia, hor barbakoa hori ingo deu, eta gio, oi, laberatuko deu, baino patatan gainean. Baino patatak ebai golpetxo bat emango jau sartaian. Patatak ingo ditugu gajo edo hola, ingo ditugu erditi moztu, geho triangelitutan, eta azala eta guzti utziko ditugu, potxatuko ditugu oliotan, eta geho patatak azpin jarriko ditugu, oliasko gainetik anbotako dugu ja onduta da honean, eta hori labian bukatuko dugu. Hoi izango gaurko plateran, oinarria. Eta hori lagunduko dugu esan duen bezala, entxalatxo batekin, eta harto gozuakin. Harto gozua ingo deun gauza garra, horiek egozita torten dia horrela, ingo ditugu laben sarture bai eta erre, edo sartaia mantegila pixkatekin ebado de pasatzia, eta hori onduan lagungarri bezala, eta gero hemen dakau asamoria, olombarda deitzen dana, ingo deu xerratu fin-fin, ingo deure bai azena joa zuritu tarraiatu, tipuliniare bai juliana moztu, dena nastuko deu, eta hori alinatuko deu, alino berezi batekin nugu berezia jogurra, jarriko dugu menta pixkat, ospina, jarriko deu nastu, eta entxala alinatuko deu, eta orduin zango goliaskua, pixkat hartua, eta entxala pixkatekin. Kompleto. Kompleto, oidek, oidek. Bueno, tal diberian, bingaina eman bertxio, bale? Bai. Hemen, bueno, patatak esan dugula ingo dugula, hau zure kontu. Bai, nahiko hondi dia. Ordu nola iten bazu eta gero irukitxu gatatzeko, igual aldezu gola moztu, horrela moztu, izkinakin irukitxua moztu, eta erdi jare bai gero lausatitanin, eta listo, bale? Ados. Hoi zure kontu, eta ni hoi asko agarbitzen jungo naiz, bale? Ados. Nere bueno. Beldurrezan patatak zuritzea bialdu hartzea, zure. Bai, bueno. Zuritzen dut oso barraro. Bai, Zeratik han? Kampoak azuritzen detelako. Bai, aurreko ikusi nahi diat. Bai. Da, zai. Nere ama, saietu bai, dut erakusten barruaka, eta kampoak arriskutsua da. Bai. Baina kostaren zait, asko zubeto kontrolatzen dut kanporaka. Eta dibes, azena joa zuritzeko gare, nola zuritzen dut zuri gaioarekin? Ez, zuri gaioarekin, berontz. Hau, berontz. Eta patata berdin, hola heldu, eta arraka. Saiatu naiz, eta orduan moztu naiz. Saiatu naiz zenen barruak egiten. Baik itzagire, eta ez hain moztu. Bueno, esan bezala, homo atxan jarriko dut, eta nio jasko garriten jasiko nek. Bueno, lehen gaurten, azkenengo pelikula,
Kontatu pixka, nola izan zan? Zein izan zan pelikulare bai? Bai, ba, kontu da hori. Aipatu deun trilogia hortatik entazen, eta ja zombiak pixka eta abandonatuta genitun, baino... 2015 edo egin gendun pelikula kolektibo bat edo Euskal Herri mailako 26 pertsona edo talderi eskatu genion. Bai. Bakoitzari, ba, labur bat egitea, eta laburrak izan behartzu. Edo zientzia fikzioa, edo fantasia, edo beldurra. Bai. Eta bueno, eta tartean, ba, Bermeoko zoro batzuk egin zuten labur bat. Bai. Eta kontua, Bermeoko hiek ospatzen dutela Gore Fest izeneko jaialdi bat, eta betetzen zitula 20 urte. Eta orduan bueltan eskatu ziguten favorea, eta gara ezin genien ez esan. Hombre. Eta berain urte urrenerako ba, eskatu ziguten beste labur bat, eta hasi ginen ba, mundu berri bat hau egiten. Kontua da, berain urte urrenean iritsi zala pandemia. Eta labur hori grabatu behar genduen 2020-aren martxoaren 21. Eta ze gertutu zen, dana bertan bera? Dana bertan bera. Eta orduan azkenean, ba, 3 urte behar izan ditugu dana bukatzeko, eta guain ba, hori aurkeztu deu, Donostian aurkeztu genuen gaina, beldurrezko zinema jaialdian, hori ore handia, eta orain ba hori, orain bueltaka dabil, mundun zehar. Zenbat lekuta eraman du pelikula? Hizkuntza desberdin eta pasaldu, eh? Gugin deuna azpititulatu, azkenean, karo, jaialdiaren arabera hizkuntza eskaera batzuk daude, orduan egin deuna da euskeraz da, eta bai. Egin deuna da gaztelaniaz eta ingelesez azpititulatu deu. Ba, dos. Eta horrek, ba, irikitzen dizkitzu bateak, ba, hori, ba, ez, azkenekoak, ba, Indian eta Estatu Batuetan hartu dute jaialdi bat. Ope, hori hori harra izan beharrik, ez da? Bai, baina, egia esan, uste, espektatibak altugeak jartzen ari dala hori. Jendea pentsatzen du, kriston lana dala, eta da, txopari da bat. Bai, ez, segatik handizti opari, ikindekelako igual. Ez, alako, lagune artean egin duen zerbait, ondo pasatzeko, a ber, bere grazia izango du, zerbait izango du, hartu dutelako lekuetan, eh? Naiz, ahi, merituak endu nahien edo, ez aizu, realizazio aldetik eta gaur egun Euskal Herri mailan egiten diren gauzegin alderatuta ez dago konparatzerik. Gertuago dago, sketch batetik. Bueno, mila realista, eh? Ikusiko bat zen du, bago segongo zineken irekin. Bueno, eta Mikel, pelikula hortan, ze topatuko dugu bertan esatezula hain humila da? Kontatu nondik noa ibiliko da, ze pertsonaia dauden? Ba, oso errez egin gendu, garbi geneuken azan gubeti horrelakotan esperimentatzen saiatzen gara, eta orain arte horreko trilogia egin gendu, aktoreak ziren lagunak. Bai. Orain bai genuen garbi, aktorekin lan egin nahi gendula, eta orduan ba, aktorek honei. Ze ba, lanekin, ze lagunekin lan gehiagi, oze? Ez, bai, pixka bat, bueno... Profesionela esatu ez hori, ja. Hortzen juteko, ez? Eta orduan hori, ba, Mirengo Genola eta Ander Edo, zandi aktoreak, eta kontua, nola, ja, zombi agurre esan nahi genien, eta ja ez gendu nahi inorrek zombiak eskatzea berriz, ba, erabaki gendun, apokalipsia bukatzen da negunean gertatzen dela. Ez? Eta kontua da, ba, hor, 20 urtetan zehar, bizira onduen emakume bat, Mirengo Genola da, Loinaz izena du, laburrean, kaletik etxera bueltan doala, janariarekin motxilan, eta zombi batek kozka egiten dio da. 20 urtetan libratu da, baino? Eta justu egun horretan kozka egiten diote, eta entzuten du, kotxeak ari dilako pasatzen kaletik, bukatu dala, hori, pandemia hori edo ez, bai. Eta gaina sendagaia dagoela. Eta une horretan, ba, timbrea joko dio norbaitek. Eta hori jasinakota, hori jasinakota. Eta horra zantuko da Ander, eta bueno, bien arteko norgeiago katxiki bat egon da. Vale. Eta, bueno, hau izan da, azkenen gua, ez da? Hori baina lehenu, ontzilean, lebai zombian pelikula gehiago, ez da? Bai, bai, hombre, egizan, beri gustatuko litzeake, idazteaz bizitzea. Baina oso burugorra naiz eta euskeraz egin nahi dut, orduan, zaila da, orduan bat arten bauzten diaten legun nabil lardaskan. Orduan berez ikusentzunezkotan lan egiten dut, kooperatiba bat, bau, bira produkzioak, eta hor, ba, bueno, enkarguak eta alde batetik, baina bestetik gure proiektuak ere aurrera eramaten, eta tartean, ba, horrelako sorkuntzako edo fikziozko lanak ere saiatzen. Osea, hiri guztatzen gena esortzia, ez da? Bai, salseoa. Salseoa, bagaitu bai. Bi, bagaitu bi. Eta Mikel, trilogia hortan, ze topatuko deu? Ze nola dihua... Bueno, hori da, labur bilduz, bi zientzilari karlistak. Bai. Berpizten dute Zumalakarregi den zombia, ba, Euskal Herria rekonkistatzeko. Hortik aurrera ja, imaginatzen zuen, dezakezu gana, tonua zein dan, ez? Eta bereizgarria edo da, auzo lanean egin getuela. Bari, ez aurrekontu minimo batekin, gu jarritako dirua bereziki, eta diruaren eguneko laro gehiago joan zan katerinean, voluntarien zan. Onda, hola, gustatzen. Imaginatu dezakezu. Ze plan izan zen. Eta hori noiz izan zen, noiz hasi zinaten da, zenbat kostatu zeizun hori da nahi tia. Aspaldiko kontu da, lehenengoa ni sartu nintzen, gau ni behasain darra naiz, bai. Hau egiten hasi zienak, Hernani Arrak di, orduan nik bidean ezagutu nitun,
Eta ni irugarrengo pelikulan sartu nintzen, baina lehen da biziko uste, 2011an edo 2011. Izan txala, eta mar bat urte behar izan dituzte iruak egiteko. Hori da. Bai, eta bai. Orduan zu urrengotan, martxan egontzea, bai. Eta hori ze motatako zonbila dia, ber, ze motatako zonbila topatuko ditugu hor? Ba, danetik, itxusiak, politiak, azkarrak, geldoak, hori ekstren arabera, izaten da, gehiago. Bai, bai, humor. Ekstren arabera, orduan, pertsona ja etortze zanan, venga, hi zonbila olako izango. Ba, lagunekin, eta, auzolanean, hori izan. Bereziki azkenekoan, ja pixka bat, saiatu ginen produkzioa pixka bat ahonditzen eta bota batatako nean, egun batzutan elkartu genitun bairuro gehi bat pertsona edo Urbasan grabatu genduen azkeneko bataia eta hori egun antologikoa izan zen. Eta nola bururatu hori Carlistan historia eta bestia eta hori dana hori ja martxan zion edo hori zu... nire lankide galdu harko zen nire, baina kontua badala jendea ikusentzunezkoetan ibiltzen zena, baina berez historia ikasketak ditun jendea da. Vale. Eta horren ba juntatzen zitzaien frikitasuna alde batetik historialariena edo, eta bestetik, ba, ikusentzunezko zaletasuna. Eta ondo sentitzen izan hor. Ni ba, egin gustora. Ba, hombre, hain gustora, han ezagutu eta elkarrekin kooperatiba bat montatzen bukatu deula, así que zerbait bai. Oso ondo, ordu. Amorra primera vista. Ondo. Eta ze musia kooperatiban, izan dezu gauza de xente itituzuela, ez da? Bai, hombre. Oza, mordo bat, ba, bai. Nahiko zenula bakarrik sortzen bizi, baina aurrean mierdala bizitan, ez da? Hori da, bai, baina albideratzen digu hori, nik lehen lan aiten eta neon zortzi ordu. Ba hori ez, lanean egin behartzana egiten, eta gero nire ordu libretan saiatzen ditzen nire proiektuak edo aurrera ateratzen. Guain, birak albideratzen didana da, badagoela alde bat, enkargo aldetik edo, dala azkenean soldatak ordaintzen dituna, ez? Hori dago alde batetik, baina bestetik ditugu ordu batzuk bideratuta, ba gure proiektuak egiteko. Eta ez hori bakarra gaitzik, eta enkargukoetan, eta beti dago baita sorrera pixka. Zen ba lagur zaudete bertan lanean? Ba bos, gaur egun bos. Bos lagur. Bai. Bakoitzak zuen egin kizun garbia dazkazue, danak danetik itezue, o nola kudeatzen dezue? Naiko denetik, baina, bueno, bagoaz pixkanaka bakoitzaren perfilak espezializatzen. Finatzen, bai. Hori da, bai, hori da. Bai. Eta zein degire egin kizuna zehazki? Ba, ni bereziki idatzi, ba, gidoi gintza aldetik, proiektua kudeatu eta edizioa. Nehai ez kamarakin eta naiz bate ondo moldatzen. Ego naiz lanean urte asko kamera eskuan, eh? Baina ez da gehiago gustatzen zaidan. Bueno, hemen ningo zuna da behitu, eh? Hartu. Hau, estia. Estia alde batetik, saltza perriz, saza inglesare bai. Ningo zuna da, dena nastuko zu, eta hola, ni hemen, oliaskoa prejitzen juten naizen enean, bertara botatzen jugu naiz. Dana batea, ez teuz hartuko, zeatik anbestela, ningo zaiguna da, pixkat, enbede prejitu potxatu. Vale. Eta nahi duguna prejitu, azala geruza ondoin, gio, bertan ontzen jartzeko. Piperretzak dana bota, vale. Ospina erdila. Bestiak alegia osua. Emango izuko jara bat, opare bat, dena bertara botatzen juteko. Bestiak nahi dun. Eta hori martxan dakau, hemen potxa ingo deu. Eta ondo biguna daudenean, gero dena sartuko deu barrua. Eta hemen eba inbiardeten adik hemen. Piperra bota da nahi, gatza ebai, eta martxan jarri. Bueno, eta ez dakit lan barruan hortik kanpo edo, ibiltze zela idazten desente, ez da? Bai, bueno. Edo... Idazlea zela alegia. Bueno, oraindik kostatu zait nire buruari... gidoigile tituloa ematea urte asko, beraz, idazlearen aziot emango, orain dik, liburu bat idatziet. Eta... Idazteik egin idazliak, ez da? Bai, baina... Bueno, zukaldatze una zukaldaria da. Hori da, ez da, gitanak ez, piratasko da, eh? Ire kasuan, bai, ire kasuan, erdita erdingo dugu. Ez da, git, ba, kontua da hori, ba, azkenen, ba, hori, esaten izuna, euskeraz, ba, hori, ez? Sortzea ikusentzunezkoa, garestia da, zaila da, aukera gutxi daude, eta pixkat, frustrazioa jota edo, behun baten esan un... Ba, zein dezaket bakarrik eta diru gabe. Ba, ordenagailu aurre jarri eta idazten hasi, ez? Eta idazten dezu axotakin edo ordenagailuan. Ke, ordenagailuan, eh? Naiz bat ere klasikoa. Ez. Bai, eta zenitzen idazten, bori, ideia kuriosoa neukelako, aprezioa nion ideiai, eta idazten hasi, eta bueno, ez du, ba, ondo pasatzen nahi nintzen, esan, bueno, aprobatuko ez beketara eta bidaltzea. Eta zorta izan hon, eta peka bat emantziaten. Jope, eh? Horrego sondu zaitzea. Beharra, eh? Barbaki beharra indigur, eh? Bari, zorte haukin nuen emantziaten peka, eta hor duen 2008 batean, Agustin Zubikarai, eta urte bete beranduago, ba, jaiozan Euskalia. Euskalia. Nire dengo novela, eta egia esan oso gustora, petxatzen ulako hori, ez? Zombiak inletak hau... Izan dezu zombian alde bat eutxezula? Zombiak fuera, ez. Vale, vale, vale. Etorkizunera, bidaiatuko deu. Zientzia fikzio komedia bat da. Eta egin esan barritu, eta petxatzen nolako laufrikiri gustatuko zitzaiela, eta bera, urte bete berandugu eta hemen nago, así que zerbait bada, egin esan, harrera ona,
Hirugarren edizioa ya la vean, así que bai. Hirugarren edizioa, eh? Bai, bai, bai. Ona, ona, ahí. Ba, sorionak, sorionak. Eskerrik asko. Eta ore bat, eta baitu. Hau, potxatzen dak hau. Bai. Aurrenengo, markadu bakarrik egin behar dugu, eh? Gero labian bukatuko. Eta guzti ziten badeu, gero gaina ez da ondo ontzen. Inge duena, zeiatu, ez lehortzeko, bertara bota, gainuntzeko jaskoak inberdina ingoet, eta bitartian jungo gaituk, Antonio Bar, ikusiko zuet, Donostin dago, eta tortilla itegu, eh? Txiki-txikitza, ikusiko zuet guantxe, txiki-txikitza. Bazen ikustea. Kaixo, Joseba, ze moduz, Javier Elizalde naiz, bengaude Antonio Bulebarren berriro, eta gonbidatuta zaudete gure patata tortilla ikustera. Antonio Bergara kalean dagoen taberna, duela 30 urte ireki zuten Humberto Segurak eta Ramon Elizaldek. Eta denborarekin joan gara evoluzionatzen eta gauza berriak egiten. Gure berezitasun artean, nabarmenduko nuke gure pintxo beroak, errazioak eta arratsaldean edo gauean ere koktelak. Gure berezitasuna Antonio Bulebarreko patata tortilla da zalantzarik gabe. Urrian, egon ginen Alicanten, Espainiako patata tortillaren txapelketan. Guztira, 10 partaide aurkezten dira kanpenatu honetan. Esperientzia oso polita izan zen, eta laugarren postuan geratu ginen. Bueno, ba, hemen gaude gure sukaldean, Markosekin, gure sukaldaria, eta gure tortilla patata egingo dugu. Eta hemen ditugu osagaiak gure patata tortilla egiteko. 30 landako arrautza, igeldoko baserri batekoan, eta zehazki erabiliko ditugu 5 kilo patata, kilo bat eta 800 gramo tipula, eta 900 gramo piperberdea. Eta patata tipula eta piperberdeak ere Arabakoak dira, bertako produktua. Esan behar dugu patata, piperra eta tipula, egon dira biguntzen ordu, ordu eta erdi gutxi gora bera. Bueno, azteko hartuko ditugu gure 30 landako arrautza eta irabiatuko ditugu. Gero gatza pizkat botako diegu eta gero bukatzeko patata, tipula eta piperberdearen nahasketa botako diegu. Gure patata tortillaren sekretoan ikuste dut dela osagaien kalitatean eta gero denboran, daukagun denboran piperra, tipula eta patata biguntzen. Ondo nahaztuko dugu dena eta zartaginera goaz. Ondo berotuko dugu zartagina, oliba olio txorroztada on bat botako diogu eta gero nahazketa ipiniko dugu. Zergatik hasi ginen tortilla un handiak egiten? Ba, jendeari gustatzen zaio eta horrela jarraitzen dugu. Hemen Antonio Bulebarren egiten ditugu bi tortilla goizean eta beste bi tortilla arratsaldean. Eta tortilla bakoitzetik 30 errazio ateratzen dira gutxi gora bera. Bueno, Joseba, hemen daukagu Antonio Bulebarreko patata tortilla eta gonbidatuta zaudete denok etortzea gaztatzera. Mi esker, agur. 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 Aupa, bikote, ai, ama, esan deuna, txiki, txikilla tortilla, Bai, hola, zerra epikatzeko. Ba, hori tarten sartzeko, ezin jo bia, katxila, ama. Kokodrilo bat. Bueno, laguna, besarka da hondi bat, eta jarraitu lako tortillo eta biekiten, ba, gu da, no, gozaldu alizateko, bazkaldu merindatu eta egozertako. Besarka da hondi bat. Bueno, gurean jarraitu biar, da, behin meningo etena da, nik, harto gozua, gurinetan tostatzen jungo naiz, oso ikan berren lontxatxo moztu goitut, eta korritzen jungo naiz alde batetik eta bestetik. Eta zu lagundu dira zu, abeitu, entxala da egin behar dugu, baino hau jarri behar dugu martxan. Ema jo zu marinatutako honi, bi huelta horrela, plakatxo bat ateako izut honea, bale, hau ez dugu behar, zilpata, eta bertara botako zu, eta hau man jutezatxukun jarten, bai. Ni patata behar behar ditut,
Ni usten debitu, eh? Beitu, ja, hasi dia potxatzen, eh? Biguntzen hasi dia. Eta nahi genuna zan hori, barruraino biguniak egotia, gero, botako deu bertara, eta hor ja enkurruzkarik geldituko dira dena. Ingo betena da, hemendikan hartu papel pixkat, bai ateako itugula papel batea, eta papelan, ba pixkat koipia soberan dakana ateatzeko, bale? Bueno, eta hau esan da, Mikel, sortzaria izela dokumentaletan ere ibilizea lanian, ez da? Bai, guain, biran egizan lehen esan dizut, fikzioa garestia da, zaila da, eta dokumentalak, bueno, bidera garrigoak dira, eta egizan azken urtean desente egin ditugu. Neretzat berezia, ba, azken datza maixua, dala, ogoita bian, estrenatu gendun. Bai. Ba, nere osaba duelako aitzaki, edo, ez? Bale, zintzen zure osaba. Ba, nere osaba pasatxo zan, behaz aindarra. Bale. Eta, ba, azken dantza maixua ematen duen ez, ez? Bazan, nik egizan dantzaren mundua eta, bueno, familian bizizan dut, baina gero nahiko umetan dantza egiten ulako, baina gero egizan nahiko kanpotik, eta aukera eman dit, ba, ikasteko nik ere, ez? Ba, gure herriaren eta gure familiaren historiaz baita, ez? Eta, bueno, kontua da, ba, dantzan baixua garai batean lan egiten zuten bezala, ba, gaur egun desagertu da duela, dantza taldek hartu dutelako leku hori edo. Eta bueno, ba, ematen donez bera zen azkena, eta hiltzan, eta sorpresaz gainera, golpea handia izan zen, eta bera zen dantza taldeak, ba, proposatu zegun dokumental bat egitea bere lana aitzaki hartuta. Edo, orduan, justo hiri, gaina. Claro, horregatik etorri ziren. Oso bazekiten, berezia. Zeat ejotzen zuten. Iunkutiko zilela, eta zehose polita ingo gala, ez da? Hori da. Eta zubazenekin osaba oizala? Edo behaien eskia eta gero kontuatu zinean hori dana o... Nik nekin dantza maixua zela. Dantza maixua zela. Nekin azan, azkena zanik, ez? Etzegonik dantza maixu gehiago Euskal Herrin, hori ez nekin. Orduan, ba, hori, ba, prozesu polita izan da hori egin, familiardia elkarrizketatu, lengusuak, ama, osaba... Eta nola topatu aiz? Ose gauza ikasi dituk, ose gauzataz kontuatu aiz, ire famili elkarrizketatzen. Seguru kontuatu izela gauzataz ez eskinak, igual, ez da? Ba, familikoak ez hainbeste, eh? Baina bai tradizioaren ingurun, bai. Egi esan, ez da izelako oso tradizionalista, eta normal hola, ez, barruan egon gabe itxi usaia bezala hartzen, enbeti oituren munduari eta ostra, dantzaren munduko jendea elkarrizketatuta eta konturatzen zea, barruan dago jende hori dala, burua zabalena duena edo, eta oso garrui dutela tradizioak bizirauten badu, dala aldatzen delako eta aldatu behar direla, gizartea aldatzen deneran, ez? Dudio, eta askotan arazoak sortzen direla, inguruan dagoen jendeak sortuta, eta bueno, badaki guetze herri asko zautzen ditugu, nun arazoak sortu diren olakoetan, eta barrituna horrek, ez? Ikusteak guk ere aurreritziak ditugula, ez? Tradizioaren inguruan, eta ez dela dena, ba, igual... Ba, nik pentsatzen nuna, ez? Hor, bai, ta, ez da, humildade toke bat, edo, emantziaten. Ze ona, ze ona. Bai. Horrin bergen hauen patata botan bertatare, bai? Nastu eta dena nastu, bai, dena ados. Nastu, eta gero patatak zabaldu bazterrian, eta ados. Dena zabalduta labea sartuko dugu. Bale, haure, listo, hoi listo. Eta, Mikel, hori ez dekizan indeken dokumental bakarra, ez da? Gehiago indituk? Bai, hori, biran esan dakoa, bost pertsona geha, eta... Ba, hori esan dira, ez berez enkarguak egiten ditugu, eta gero urtean, ba, horrelako sorkuntza proiektuak edo pixka gure, ez, proiektu beresiak edo dienak, ba, ezin dein beste izan, bat edo bi egiten ditugu urtean, ordu saiatzen gea, kide guztiek, ba, modu rotatiboan edo aukera hori ukitzen, ez, ordu nila azken dantza maixoa egin nun, ordu nila joa intokantzai tringatzea beste egin alizateko, ez? Amen, eta beste izateguena ikasuin, da, behar hilagondu ordu, ez da? Eta etorriko da berriz aukera, eta aurten egin ditugu, ba, bi dokumental egin ditugu. Claro, eta nola etorriko da aukera berriro, ja ez dira inbeste txintxatuko, porque bazetik egu elta etorriko gala. Hori da, hori da, hori da. Vale. Eta ordu nori, ba, urten bi egin ditugu, bat abenduan estrinatu zen, Mendifilm, jaialdia, mendiko... Zinema edo jaialde izaten da, Bilbon ospatzen da, eta irabazi genduen beka, eta horren beka horrekin, ba, oinez dokumentala, Leire zuzendu du, Leire Gainak, lankideak, eta egizan, ba, oso dokumental polita, dokumental polita, eta horik horreko baina hasiko du bidea, eta orain daukeu besta bat bidean, dala Enarak, Beñatek zuzendu dula, Beñat da zombien artifizea, eta hor, buruz oroa Beñaten azan, eta orain Enarak da, ba, 70. hamarkadako musika talde baten historia da, bere aita zen kantaria, eta orduan, ba, nere osabarena berezia zen bezala, ba, beretzat ere, bai. Hau bai, eta nik uste, eta hau ere, ondo mugituko dan dokumental bat izango, gala, ikuste, zu, aspartzeko denbora gutxi. Eta dokumental hori, nundi noan moitzeitu zue, oskatzituen lekutatik, edo gero bere ibilbidia aldatu iten dia, o nunda odezkegita, o nola da izo? Guere ikasten goatz, eta egia da, dokumentalaren arabera bidezberri aukeratzen dituzula, ez? Adibidez, azken dantza maixua gehiago zen, ba,
herriei begirako zerbait, kulturetxei begirako zerbait, dantzataldei begirako zerbait, orduan, zirkuito ez komertziala, esango dugu, erabili dugu, pixka bat herritik herria mugitu, eta baino adibidez... Baina azkenean ba, komertzializatu inbiar da, ba bizializateko, ez da? Baina zirkuito ezberdinak daude, hau gehiago izan da, herriko kontu bat, baina adibidez aurten egin dituguna, ba, bat beka bat ekin dalako, eta bestea, badalenengo aurrekontu handia edo erabili deuna, zenaraken, eta hauei bai saiatuko gea baia jaialdi garrantzitsuetara bidali eta pixka bat beste liga baten edo horra adibidez asko aldatzea esan desuna presupuestuak bai dokumental batentzako pelikula batentzako o nik uste eske batzuta nik uste dut ni dokumental batzuk dira ikaragarriak osea daudela igual tiburoi bat kamara batekin barruan irudi atletikan eta daude oso jode harra presupuesto daudena goi egiteko ezta askotan da kontatu nahi duzuna arabera ez ja. Dokumentalak hori dute ona da. Kontatu nahi dezunaren arabera gutxiago notatzen da dirua enbaitzan. Ja, ja. Ez? Fikzioan ja seiun saltatzen du. Ez diru gutxirekin egiten bazu nabaritzen da. Nabaritzen da. Hain erreala ikusten edo. Horregatik, orduan dokumentala ba bueno, genero on bat da hasteko edo arrankatzeko edo, baina importantena historia kontatzea. Hori da bai, barruan jozartzia eta inkuigarria izatea, ez da? Hori da. Eta Mikel, hor enarak badaka bai historio celebre bat, ezta? Ba, entzun detena nik, a ber, konta bat. Hor nik egin esan, ikasi ez nulako ezagutzen, bueno, kontu hauek, bale, Franco garaian edo ibili izan talde hau, bazien, seminarion ikasitako gizon batzuk sortu zuten taldea, seminario utzi zuten, eta garai hortan egiten zuten rock progresiua. Hirurogeita margarren hamarkadan, Euskal Herrian, euskeraz. Bai, rock progresiua ez alduan, osea... Bakala guan atzekoa, no? Vale. Bakala progresioa, neba dago. Eskazu enten roka zan. Rok progresioa, vale. Eta kontua egin zutela, ba, busdok antzeko bat edo antolatu zuten, larraitzen. Vale. Eta negon ziren musikari oso ezagunak, beraien telonero, beraiek ziren, kartelburua beraiek ziren, eta kontua garai hartako prensak, eta bueno, gobierno zibila, eta movida iun horiek, ez, Franco garaikoek, salatu zituztela, prensan agertuzen, akelarre bat egon zala, jendea bilutxik zegola, droga konsumitzen, konsumitu ziela, ez da gizte, isunak jarri zizkieten, eta horren taldea desagertu egintzen, ba, isun horiek ordaindu barra izan zituztelako eta gainera zuten diskoa, lehenengo disko luzea grabatuta, zituzten kopia guztiak baserri batean, da erre egintzen baserria. Eta horren, ez da, disko hori ez da existitzen. Ez horren, bada, bizikeri asko dituen historia bat, eta gainera egin genduna zen, larraitzeko kontzertu hori reproduzitu gendun. Larraitzen antolatu genduna txalde baten kontzertu bat, eta enaraken abesti bana jozi juzten, ba, Rudiger, Ramorante eta Lierrek. Eta hori ere bazan dokumentalerako saio bat edo, eta egin esan, bain baina zoratzen dau, tiro bat jotzeko bere burun, edizioarekin, baina deseatzen dau. Eta enarako, bere garaian, kontzertu asko mantzituen? Ba, egin esan, ez naiz aditu bat. Baina bere garaian nahiko ezagunak izan. Ze urtetak ahi gaitu gitzeiten, gutxi gora bera. Hirugarren hamarkada marka da. Hirugarren hamarkada, bai. Bai, gutxi gora bera, ba, beraiek dira, 75, 75 urte artean dituzte gaur egun. Vale. Osea, que ba, hori, ba, beraiek gazteak ziren, bai. Bueno, hemen ikustezu, Indeuna da, Oiaskoa labian dakau. Hemen nahi gehiana da palomita egiten, eta hartua, Joseba, hartu gozua gurinetan pregitzen, gio gatza botako jo gola kurruxia ibizkate ukitzeko, eta gio bueltan entxala dingo deu, baina bitartian jungo gehiana da, Zumarra gaino, eta bertan aratagi txukun batean, eundoko bustana prestatu dira. Guazen ikustea. Kaixo, Joseba, ni Amaia naiz, Oiarbide arategiko sukaldaria, gaur Zumarragan gaude eta erakutsiko dizuego pixka bat nola funtzionatzen dugun. Bi mila malaugarren urtean zabaldu zuten lehengusuak eta nahiak lehenengo arategia Zegaman, ondoren Idiazabalen zabaldu zuten bigarrena eta orduan sartu nintzen ni lanera bertan, ba, prekozinatu guztien lanak egiteko. Ondoren Beasainen zabaldu zuten hirugarrena eta orain ba Zumarragan gaude, hori bai ba izalgoa itxi behar izan genuen eta onutza etorri gara. Prekozinatuetan badauzkagu, bueno, hainbat gauza ezberdin, ez? Kroketak dauzkagu, albondigak egiten dugu, lasainak ere bai eta asko lantzen dugu ere bai temperatura baxuan egindako gauzak. Oso produktu ona iruditzen zaigu,
eta abantaila asko, asko dauzka. Ba, temperatura baxuan eskaintzen ditugu ba, txalkarrilerak, txalbuztana, arkumea ere bai. Bueno, ba, orain guazen sukaldera eta erakutsiko dizuet guk nola prestatzen dugun hemen temperatura baxuan egindako plater bat. Ba, prestatuko dugu txalbuztan egosi bat saltxan eta erakutsiko dizuegu ba, guk nola prestatzen dugun. Gure formatua hau izaten da. Guk haragia enbas hau egiten dugu, gatz pixkat botatzen diogu eta zuzenean labera doa, 80 gradutan, hau konkretuki ba, 20 orduz egonda labean egosten. Ba, horrek ematen dio oso samurtasun handia eta gainera ba, bere saltxan egiten da denbora guztian, orduan zaporea oso ondo mantentzen da ere bai. Eta gero bakitzak etxean, ba, erabakitzen du nola prestatu. Ta beste batzutan ere bai, ba, igual deitu egiten digute eta esaten digute jo, alduzue, zuzenean jarri guk ja, ba, igual sozioanera iritsi eta jateko, eta ez da arazorik egoten guk ere, ba, bueno, azken ikutua emateko prest gaude eta bueno, gustora egiten dugu ere bai. Eta ba, bueno, azken ikutu hori saltxa izango da eta hortarako ba, hemen dauzkagu osagai guztia. Egingo dugun lehenengo gauza izango da tipula txikitu, lapikoan olioa jarriko diogu eta olioa bero dagoenean gehituko diogu tipula. Utziko dugu pixkate tipula egosten bere gatz pixka batekin eta bitartean txikituko ditugu azenarioak eta baratxuria. Nigi sukalde lanetan hasi nintzen amak erakutsi zidalako. Azkenean egiten ditut berak etxean egiten zituen errezetak eta horrekin ikasi dut. Dana gehituko dugu eta utziko dugu lapikoan pixkanaka dana egiten eta ja hori potxauta daukagunean gehituko dugu ardoa. Utziko dugu ardoa ondo lurruntzen eta ondoren ba, turmisa pasako diogu eta saltxe egina daukagu. Eta orain gelditzen zaiguna da ba, haragia gehitzea. Ikusten dugu hemen nola ateratzen duen ba, gelatina guztia eta ba, hau oso interesgarria da saltxarekin batera integratzea. Azkenean ba, hau da zapore emango diona eta horregatik geldituko zaigu ere ba, goxo-goxoa. Ba, hau izan da gure gaurko proposamena eta badakizue probatu nahi izatekotan, ba, oi arbidarate egitik pasa, Beasainen Zumarragan ala Zegaman. Aio! Aupa, Maia, mila esker, erreste batik lan aguden hoi, eta egia san, izatza saltzan zego usa hona dan, Nei asko, gelatina dauke, dana, arrai eta arake, maravilla. Nei hoi jende esatitean, gelatina, kini etzaite usatzen, eta gero ikusteo eta txutxeia jaten. Oi, bai. Eta gaina txutxeia gelatina gana barruan. Bestean atuala. Mikatzi da, mar. Bueno, mila esker, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta aldunak etxianin, da bestela, ba holako jendetan jun, eta goxatu, bai. Gugurian jarraitu behar dago, gerdatze zeiguna da hemen Mikel, entxala dugu batzia. Bai. Ingoeken adek zuritu azena joa, vale? Hemen emango ja zuri gailua, eta naikena areaka, oneaka, vale? Ni beste bat truko bat emango ja, beiz, akik hemen jartzeko laganean, eta areak aitek. Ados. Hola, ez de garrapoko bihatza segula. Vale? Ados. A ber, igual kasi biltzen bueno, maiz, da zai, eh? Eta behitu, hone ingo jotena da, bueltatxo bat eman denai. Hemen dakaula, labera hartuta, seguru, mejungia pixka bera jungo zan, eta ingo diuna da, behitu, hartu, oi, ideketa. Betu, bai, betu ba, dituzu itxura hartzen nahi dan historia, ja, eh? Bai, bai. Baina ingo diotena da, ahi ez, espatulatxo bat hartu, eta da nahi huelta txiki bat eman, bale? Gio lanian jarraitzeko. Bale, bueno, lanian jarraituko, labiak, eh? Labian gauza ona hori dek, eh? Jartzekela eta beak iteikela lana. Ni asko guztetzen. Neire bai, neire bai. Eta labetik ateratzen dana. No, hori ja, zesanik ez. Asko, bai. Ni bai, bueno, natali egiteu etxian, oliasku apatatakin ite unian, oh, eta alita dianian geota hobeto, eh? Alita batzu patatakin labian inda. Askotan egin de, txerriakin, gaur aterazu eztia, eztia eta mostazakin. Eta hori ere da... Bai, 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 hori de gazi gozo bat, hola, bai. Ezin hori, ja. Hora, barbako antzeko bat, hori barbakio antzeko, bai, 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 bai. Bale, hau ordu nola ingo deu, berriro zabalduko deu dena, eta bai joala bea berriz, eh? Venga, bagoaz. Hala, buelta. Bueno, hau listo, hoi listo, eta hori ingoiakenek raiatuta, bale? Raiatuta, bat emango zut guantxe, eta raiatuta jarriko deu. Bueno, idazlana,
Indezuna. Bai. Azkenengoa. Oso berezia eta bai. Euskaldunak dana lortu bai. Deula. Eta bai. Kontatu pixka zertaz dihuan. Ba, hori zari idea. Pixka zan, nahi gustatzen zaizkiten ba, pelikula eta liburuak edo. Bai. Ba, guretik kontatzeaz. Euskeraz eta gure referentziakin, gure iruditeriarekin. Eta, ba, hortarako inuna zan, etorkizuneko herrialde bat asmatu. Bai. Euskaldunak diren unibertsoko jabeak. Eta euskera da... unibertsoko hizkuntza hegemonikoa. Eta beste guztiek ikasi behar izan dute euskera. Onda, bai, eh? Eta, eta ze, batua, bizkaitarra, ozerrekin... Batua, bale. Bai. Eta kontua, ba, etorkizunean badaudela, joe, gaztelania hizkuntza gutxitu bihurtu da. Eta ordun, ba, badia batzuk, gaztelania berreskuratu nahi dutenak, iraganera bidaiatuko dutenak, euskalia ez sortzeko. Gui bilirian bezala legitea. Bai, baina ba. Denbora makina batekin. Vale. Eta zeintu dia horiek eatu dianak, hori kontuz, bihatzekin eziteko bai, betu. Ez. Bai, moldatzea. Etxen dago edolako da, bai. Venga, bai. Eman, ekin. Zauendik ez den behatzik endu, ez zotera gaur tenduko. Oso ondo. Bestela zombi, estena bat, digo. Estena gore bat, egin. Eta, zein dia hor, hizkuntza minoritari horiek topatzea ditugunak. Gaztelania, esan dezuna? Kasuntan, bai, zentratzen ez gaztelania. Azkenen liburuan ez neuken tarteri gehiago aipatzeko, eta egia da, etorkizunetik abiatzen dela historia, baina gaur egunen gertatzen da. Kontua da, iraganera bidaiatzen duten horiek, hemen aurkituko dutela Einaut, dala, ba, bueno, desastrito bat, ez? Bere bizian erabaki bat hartu duzun tipo bat, eta bat batean, ba, unibertsoaren etorkizuna bere eskuetan egongo da. Eta orduan da gehiago, izpilu joku bat, ez? Azkenen, gu oituta gaude, gure hizkuntza, ez? Gutxituta egotea, ba, liburu hontan itxetena, lekuak aldatu, ez? Eta bat batean, ba, jartzen ditugu oituta daudenak beraien hizkuntza nagusi izatera, ba, hizkuntza gutxituaren lekuan, eta hori izan asmoa, pixka bat jolaztea. Benetan gertatu berko guan hori, ez da? Zaila ikusten, de. Bai, zaila, baina nahez izan, benetan gertatu bintzat egun batzuk. Kontuatzeko, hori da. Zatik ez detuzte norbait besten gainetik egotea sekula ona da, ez? Ez, hori baita, ez. Baina egun batzuk konturatzeko, bai da. Ba, laguntzeko eta bintzat fraketzen dituteko eta estropuitzen jartzeko, ez da? Hori da, bai. Onda. Eta hori nola bururatu zitzaizun hori? Ba, hola xe, ose, hemen zen dezu, ose, zuk zure herrika dago duzu eta nint nerea. Hori hola. Bale, bai, garbi nuken azan hori, nahi nola pixka gai horietaz hitz egin eta hortarako ba, behar nun tresna bat edo, eta ba, zientzia fikzioa hori albideratzen dizula, ez nahi ez unasmatu dezakezula. Eta oso garbi nuken azan oso zaila egiten zaidalako nire idazkeratik banantzea, ba, umorea erabili behar nula. Umore topatuko dugu bertan? Asko, asko. Komedia bat, eta nahiko kabroia esango nuke. Bai, eh? Bai. Ona. Zerikatzaia. Umore beltza dana. Beltza ez, ironia. Ironikoa, bale. Ironia horrek askotan gehiago izorratzeu, eh? Bai, bueno, alatzen zaidu, bai. Eta euskaldunak bestela, zer jogila gaituko, ze? Jode, ba, galdera zaia, nik uste ez, eh? Eta azken aldin uste dut ikusten nahi dala hor, ez? Hain bapaten humore gile euskaldunak ahi die ateratzen, eta nik uste ez dila hoi jaio, ez? Beti egon die, kontua ez ditugula plazak, ez? Eta beti ditugu arazo handiagoak, ez? Zaiago, eta horregatik igual ez gea hasi gauza horiek lantzen, ez? Baina ikusten da, aukera daunen eta plaza daunen, euskeraz... Eo zer gauzaitea da, eta ondo gainea. Beste zein hizkuntzarekin betzela, bai. Dudi gabe, dudi gabe. Bueno, hoxe, beha, eta guain honea bota. Eta... Ingokena guain tipulina, lebei garbitu, eta tampoko eruzak endu, eta Julianan moztu. Bale, eta din bitartian, vinagreta iten jungo nau. Eta urrengo harrika da, martxan da, o... A ver, o sea, beti. Artista que te atega el dite. Beti lo que encerra, idea que torcen di, tenga, ez dizu esango egunero, baina... Eta orduan, ba, bueno, ba, hombre, nera metxe izango litzateke, telesail bat egitea euskeraz. Baina hemen, zuen nagusiei, hor, ez dakit dut dauden, ez ki konbentzitzen. Gure proposamenak ez ki konbentzitzen, orduan... Katzizla, mar. Ba, beste zerra bilatu beharko deu, eta... Ba, orain, ba, bai, baditut gidoietarako ideia batzuk, eta liburuetarako ere baditut beste pare bat ideia. Baina, nire lagun batek ondo esaten duen bezala, idazteko, denbora behar da. Denbora. Daneako behar da denbora. Claro, bai, bai, bai. Eta hori, azkenen lanean zortzi ordu pasa eta gero, ba, zaie da, ez? Zaie da eta uste ez dela osasuntxoa gainera, ez? Bai, gero, bai. Denbora behar da zaieteko, ba. Gitea, ba, ba. Ez, nire familia eta lagunez gozatu nahi, hori ere garrantzitsua. Familia aldakazu, zemek aldazkazu. Ba, pilatu beharko deu. Mecenas bat, edo beste beka bat, edo guztien ditena. Nahiko hona, zate horiek lortzen, ez da, horren nengoa lortu ezuena, ez da? Ez, holako ez tebilatu, nik, bandik, ondo, egon litzeke. Eta bai, markatu galdetu diazu, moztu bai, dizutela. Familia aldakazu, ose, bai. Umek, Andre, go... Bai, Andrea, eta seme zoragarri bat, bai.
Zenbat urte txodazka? Ba, urte eta erdi. Urte eta erdi, onna, bai, onna. Bai. Kasiko zaik horretza, eza hitzeiten kiztongo gu eukiko hitzeiten azteko, eta hitzeiten aztekene isiltzeko. Ez dakit hitzein, baina moitu behintzat. Hola, izatea, urte bete egiteu, eta aber oin esiltzean, da oin esiltzean, joda, aurze da, ez tege xeita. Aber hitzeiten aztean, hitzeiten aztean, isildu, hain mesedez. Oso goiz azizan oinez, eta egizan, oso trebea, gaina ez dakit dundik atean, ez ama ez ni ez galako, oso trebeak, kiroletan eta, baina bai, oain, forma nahi naiz jartzen, bai. Bai, eh? Gerri guelta hori da, gora, bera, eta aurra, eta txapea egin, eta. Baina hori da, esan azkenen, ze bizipo, ez, badigula, eta ez sortzaio bakarrik, ez, askotan presio ematen du, ez zure ametsak lortzeko obligazio daukezula, ia, bestela frakasatu bazela, eta askotan, ez dugu ikusten, ez dakiu daukuna baloratzen, ez, danik aldortatik lehentasunak oso garbi dauzke, eta gaunak inbizi, eta nik bantxe nire familiak gire nahi dut, eta baino beti saiatuko naiz hori, ez, aukeraren bat bilatzen, ba, momenturen batean lana, ez, geratu, eta basortzen jarraitzeko. Eta hobi gisa, ze gustatzen zaik gehiago, etxekin jat? Ni musikeroa, nahiz. Musikero gutaiz, eh? Asako, bai. Behas hain dar musikero desente, zautizkian nik, eh? Badago. Makarran desente da hor, eh? Musiko gutxiago, baina musikeroak, bai. Bai, musika zalea beti, gaztetan saiatu ere egin nintzen, baina beti izatez ez nula musika gutzi nintula. Ia izi. Jaio nintzen egunen. Bai, bueno, entzun eta bai asko eta bari, ez, guain, ba, kontzertuak eta orain ia zerrez, bai, entzun, ba, sukaldean adidez, beti musika eta gustatzen semeak, ja, sukaldean hasten naizenen, kazuelak eskatzen dizkit. Vale. Eta bera, egoten da, imitatzeken egin, eta musika jartzeko eskatzen dit. Orduan, ondo. Gauza honak, nire beti indetena da lana, bai obradoren, bai sukalden, beti irratia jarrita, musika jarrita, beti. Nik musika. Zeus, ez bat zion, bai, nire bai irratia jartzen eta gehienetan kantuekin, eh? Jendia itzeinten baino. Hori da. Egia esan, norbait itzeiten, hombre, bestela gainea orlanian zaudenian da bestia, bai, bakitzu, makinan soinuak eta bestianak eta hostia eta. Hori bitxia da idazterakoan, adidez. Niri idazterakoan musika eukitzen dut, bai, musikak idazten dut, eh? Ez, betera zapaldu iteik. Ulertzen bat esaten nahi dana. Kasu ite jokarri eta ezin dekirian jarri. Patina horien di. Patxila, ona. Horre egitzen dut hori musika, ba, ulertzen ez duten hizkuntza bat izan behar du, bai. Bai, musika danerako. Bueno, hau, ingoetena da, Itxali. Berotu inditu berriro, vuelta eta vuelta. Hoi, bertara botaia, eta gero ingoekena hemen jogurra. Botadet hemen ospina eta menta. Naztuko zuten aki. Hau nahiko, igual, ez askotxo osoa. Botaia, bai, tipula, bai, azkenien nozitzen ustegatik horregan pixkat, hola, ezin jo, be. Eta, jogurrarekin naztu. Doeguakin naztu, dena naztuko deu, eta ingoetena da ni plater baten bilakon. A ber, ze jarri behar deu, hemen ze jarriko deu, hola, desiente, platera hundi bat dakau, eta berzen ma jarri behar deu, hemen. A ber, pixka gertuago. Horrege, itxura, harraka, entxala berezi ja, hola, eh? Ba, bai, bai, jogurra gaina gustatzen zain dola, bez, bai. Gozo, baino agrio, ez? Hori, agrio, kontu hori. Da hori, falta zego batzutan egin guztetzea ere, batzui gordina botata. Batzui gordina jogurrekin, da hori, guak, kistos. Ah, babida, hori probatu gabe. Kiston sustantzi jamate jo, kiston. Hori, batzuria, txa... Amorratu aiz. Bai, batzuria, batzuri eta tipula gastu badauket. Bai, eh? Bai. Horre, edo, hori nahita... Gauza guztiei botako. Nahita esateu, eta hori behaz aindarra dala behaz, zubezela, eh? Ez basun eukiko tipula ikan da batzu ikan, igual ez zala zukaldari izango. Beida, ba, ados nagoekin. Beaseko kontu bat izango da. Oidek. Odok egiteko hori, porrua ebai, porrua ebai. Bai, bai, gaina odolki gara etxetik gertu, holanokok familiko dilako. Bai, familiko dia. Bai, esik odolkia... Beti presente gure etxen eta gure kasuan Olano, etxekoak izan da nola, ez? Bueno, hemendikan gaina Olano aipatu dekela, hemendikan doluminak eman egin zio family guzti jai, amona juntzan, ere amaman, ere amona pepitan laguna zala, eta ez ditut ikusi guen dikan. Bai, besarka bat eta hemendik ez, omenaldi txiki bat ez, haundi bat ere merezik zon izan. Haundi bat, hemen zetan agotako dugu, bai, ez da? Alo loko esatean hori. Venga, ba, hazi gaitu eta tan agotako jo. Ea rein dugu gaurkoa, ni barbakiu, oliasko eta patata galantak indituk, eh? Patatak, galanta bintza, bai? Galantak. Eta zu, asmau duzu puntue, ondo itxeko, ni guztu. Itxura garra hartu ikon, egi. Buen horre botako ziotena, ni perexil pikatu againetik an. Eta hi, baitare jarriko diuguna da, aber hemen. Lagunduko aldiak hemen, hartua jartzen. Harri hemen hartua, hola, bastarrontan. Azela, zai? O, eskukin, o, biten erotxorekin. Eskukin modatzen baiz, gu jango dugu, ozak, elazai.
Vale, hau listo. Eta egin berretena da perexila gota berotorre gainetikan. Ikutu berdi amateko. Bueno, eta mendikan, urrengo lanak, zer dakazu eskuartian, esan dezu gauzan pila kasula, baina ez diguzu aipatu zehazki zer. Ba hori, ba... Produktora zerrekin nahi zehatere bai lanian. Produktora hori, aurten ba, bi dokumental horiek, aipatu izkintzutenak, oinez eta... Oinez eta enarak, eta bestea, ba... Ba usten digutena, nagusiki. Dagoenagin, ez da? Hau? Eta hau ingo deuna da, bueno, dana tapatu ezu, ez da okuido ikan, ingo deuna da, hau hartu. Hona garriko jut. Hau hartu. Ez, utzi, utzi, kani jarriko zion, bai, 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 bai. Bale, guek, bale, guek. Bueno, nahusi, behitu, dana jarri gabe, hau xe garriko degola, razio behar bat, horrela xe, eta behitu ze fontika indiuni. Artu gozuakin, oliaskoa barbak iuan, eta entxalada beresi-beresi bat. Erra. Mila esker retorte bat, jarraitu sortzen, gudano goxatu arazteko, eta gu hemen jarraituko dugu, kosinatzen. Besarka da balagunak. Adio.